Nos cuesta mucho la conformidad. Nik leheno ez nuen pentsatzen hola egoteik eta hola poz. Bizitu nintzen lana eta tira, lana eta tira. Eta oain ailegatu naiz edade hontara eta aquí estoy, que no valgo pa nada. Nola erori nintzen, goizen 6:15 gutxi jaiki nintzen, jarri nintzen ez eta erori nintzen. Eta dago platoa, zeitun platoa, eta erori nintzen area eta inun hemen zea txiki bat, ebaki txiki txiki bat, puntu bat eman zian. Eta gero golpea, izterren, alde honta erori nintzen, izterren golpea eta besoan ere bai, eta hau hola bota nuela askoz, behartu nuen hau, pixkat behartu nuen, baina bueno. ¿Qué estás pintando, Lontxo? ¿Qué cacharro eres tienes ahí? A ver, enséñame. Lontxo? Jaio zen, debil, debil, jaio zen. Hola, mingaine asko ateratzen zuen, asko eta jo, ze gauza raro egiten du ume honek. Zaharrak ez zuen hola egiten da, honek bai hola mingaina beti ata eta beti, gaina titia hartzeko fundamentuik ez zuen izaten. Ta nik esaten nuen, hau pobre ume honek ez du, jaten ez du ikasiko. Eta beti hor ibili naiz medikutan asko, baina eta laguntzeko ez neukan inor ere, bakarrik artitu nintzen. Zeru goien da lurra behean da, bueno, bale, ya está. Ez zegoen inor niri laguntzen, ez dakit nori deitu, nori izan zer. Beno, hortxe naukan, nire hori bizkarrean, eta batzuk pasatu egiten die, ez da asko pasatu, eh. Las letras, ¿Qué pone ahí? Ya. Sí, eso sí. No, y arriba, y Sí, arriba. Sí, Perurena. Sí, arriba, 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 Perurena. Y abajo pone Arrarás. Arrarás. Tiene dos, uno Ba, y arriba y otro hemen, y abajo. gero ja koskortu zan, sindrome de Down daukana, hartzen dituzte gauzak. Guk baina askoz sencilloago. Ez duela pentsatzen, bo, hil eta nehar ez dakit zer, nada. Honek ez du nehar bat egin, eh? Le cerró los ojos y ya está. Denak diferente gara eta hori da. Es que se le padre, sí, yo ya veo. Bere aitan antza hartzen nahi da asko. Mi padre. Tu padre, Ya sí. murió hace poco. Hace poco no, ya 7 años, va a hacer 8. Bai, eta oso ongi atatzen da gaina argazkietan, eh? Bueno, pues aurrea atatzeko, ahal den bezala, baina aurrea atatzeko modu badaudela, nik hortxe atera nula eta, a ber, ez dakit, bakoitze berak ikusi behar du nola atera behar dun aurrea, ze kasu egin behar diozun, ze erakutsi nahi diozun, zer, ez dakit ba ni nola esan. Esango nioke hori. Ni aurkitu nintzen oso pobre-pobre, hau jaio zenen. Ez naukan inongo alibiorik. Eta pasatu nuen asko. Eta ez nuke nahi orain beste batek hola pasatzen. Pues orain, pues, bastante gogorra. Aitu ez du egiten, ahaztu egiten zaizka, gainen egon behar duzu, gauzak egiteko, goizen jeki eta ze jantzi eta aurrena leiho ireki behar izaten du, baina ez zaio behin ongi ondo heldu, ez du irekitzen. Ez que pixkat dago Alzheimer dauka, orain. Eta ahaztu egiten zaizkio denak. Beno, gauz batzuk, beste batzuk gogoan dauzka oso. Situazio gogorragoa da, ordukoa baino, niretzako. Bai. Ez dakit bakardadea, ez dakit sentitu izan du, berak ez du behin ezer esaten. Ni falta banaiz bai, mintzatzen da, budo. Hor bai. Guri ailegatzen zaizkigun bezala, alguna vez tendría que llegar algo distinto, no? Bai. Pues le ha llegado. Eta esaten diate, jolin urte askon bizitu da. Hoik hiltzen dira gaztego diela. Badie oain adibidez, badie, bai, bai, baino ez dut pentsatu behin, honek lagun bat izatea, hola, ez dut gurritu ere gainea. Eta hor telebistan ikusten ditut, eh? Pues hori de epoka hortan, bakarrik sentitu naiz. Bai. Ja geroztik, pues, zentroan sartu zenen, pixkat desahogatu, tranquilu egin nintzen. Bitartean ikusi nituen, bueno, gauza asko bitartean sufritu. Eta bueno, holatxe tokatzen dira gauzak da, hay que llevar. Como llegan, ez dago beste remedioik. Ze esango dizut gehiago, ez dakit.